Ba, Euskaraldia nire ustez, legorretan poliki dijo, ba dijo. Hasi eta urrungo unen, unitzen karnizeria, eta izurrezko sorpresa hartu nun. Bi saltzailek eta bi eroslek, lauek aizien euskeraz. Hoi, nahi inoiz etzaik gertatu, aurreneko aldi gertatzen zaitela. Urrungo unen janari denda unitzen, eta kontotu unitzen saltzailek txapa zeukela hobizi, hobi belarri prest, eta erosleka izien abeakin erderaz. Orduan, aprobetxatu nuen esateko abi da. Beatrizek belarri prest txapa dauke, horrek esan edu euskera zentzuteko prest da, hola. Orduan, hasi beharko dugu egin euskeraz, ez? Zer ditu zeitzu eta, ai, bai, bai, hasiko beha. Ez gehi nioi zaitzen beakin, oso gutxi, oitxura da kronako erderaz itekoa. Ja, bueno, hala, danok hasi ginen euskeraz, eta, bueno, guztua galditu dutzen horretu. Bueno, ni belarri prest naiz. Eta hasi naiz euskaraz hitz egiten. Lehen gazteleraz egiten duen jendearekin. Eta euskara zaharra egiten dut, eta arazo bat ditut aditzarekin. Jende zaharrekin ez daukat arazorik, normalean. Baina gaztek aurpegi arraroa jartzen didatenekin. Nere euskarekin, euskararekin. Euskaraldia gustatzen zait lotxa galtzen laguntzen duelako. Institutoan bat egin dugu euskaraldiarekin eta Gasteizen guk uste genuen baino euskaraz hitz egiteko aukera gehiago dagoela ikusi dugu. Bu, mirari pez, zaila! Eta okindegia agi euskaraz erosten dugu. Eta biti. Eluziko lugu! Elena naiz, hau bizi izan naiz egun hauetan, eta oso esperientzia aberasgarria izan da. Orain arte erderaz jasetzen dituen e-mail batzuk, ba orain euskeraz jaso ditut, beraz, aldaketa positiboa izan da. Euskeraz